Aquí hoy en el Condestable, agradecemos vuestra presencia y sobre todo en un espacio que viene a ser pues uno de los pulmones que tiene la cultura en nuestra querida Pamplona, en nuestra querida Iruña. Y hoy además lo hacemos en puertas de una gran celebración, precisamente un 29 de noviembre de 1949, Duguna, Iruñako dantzariak hacían su primera interpretación, su primer espectáculo, su primer acto, y desde entonces pues forman parte, gracias a su trabajo, al colorido y a todo este recorrido en estos 75 años, a una fecha que queremos enmarcarla desde el Ayuntamiento de Pamplona, desde el Departamento de Cultura, como una celebración muy especial, como reconocimiento también a toda su andadura y a todo su trabajo. En el día de hoy, sin más dilación, vamos a conocer un poco más los actos de este 75 aniversario. Lo hacemos a través de su director, de Aritz, cuando quieras. Bai, mila esker, Rudi. Euskaraz eginen dut hasieran. Euskaraz eginen dugu, bai nik eta bai Maitek, eta gero gazteleraz. Bai? Beraz hori mila esker. Bueno, Rudik esan bezala 1959ko azaroaren 29an egin zuen Iruñeko udaldantza taldeak bere lehen emanaldia, eta beraz, aurtengo azaroaren 29an, jaundone sartu urdi egunez, hasiera emanen diogu taldearen 75. urte urrenari. 1959an, urrian, hartu zuen udaldantza talde bat sortzeko erabakia, eta hilabete eskaz pasata, urte horretako San Saturnino egunean, atera ziren karrikara lehendabizikoz 16 dantzari. Presazko sorrera izan zen, hilabete eskasean montatu zen dantza taldea, baina poliki-poliki taldeak egonkortasuna lortu du, eta gaur hemen gara taldearen 75. urte urrena ospatzeko zorian eta ospatzeko prest. Bueno, gaurko eguneko lehen bi helburuak ziren, alde batetik, zuei helaraztea hain zuzen ere, urte urrena ospatzen hasiko garela, eta bestetik, urte urrena iragartzeko maite mutu berriak diseinatu digun afitx xoragarri hori zuei aurkeztea, eta beraz gaur aurkeztuko duguna, urte urren guztian erabiliko duguna ekitaldi ezberdinak iragartzeko, eta beraz, besterik gabe Maiteri pasako diotitza, eta gero berriz nik hartuko dut. Egunon, mila esker, bihoi. Labur azalduko dut afixa burutzearen prozesua, ez? Duguna dantzataldearen proposamena jaso nuenean, oso pozik hartu nuen, Iruñeko bizilaguna izan da, naiz eta hemen jaio ez izan, oso geurea den zerbaitetan parte hartzeko aukera edo sentitu nuen. Ez dut inoiz harreman zuzenik izan dugunarekin, baina txiki-txikitatik beti begiratu izan diot irrikaz edo taldeari. Eta ondoren lantaldearekin lehenbiziko bilera izan nuenean konturatu nintzen zergatik sentitu izan dut beti irrika edo kuriositate hori. Eta bada duguna herria delako, ez? Duguna da geure herria, hori ikusi nuen, ez? Dugunak nolabait ordezkatzen duela herria, herriaren partaidetzaren bitartez. Eta horregatik, erabaki nuen irudikatuko nuela sokadantza bat, sokadantza erraldoik bat, bertan badaude herritar xumeak eta dantzariak denak batera dantzan. Iruditu zitzaidan baita ere garrantzitsua zela 75 urteko historia hori nolabait islatzea, eta orduan modu oso simbolikoan edo marraztu nituen 75 pertsonaia bat urte bakoitzeko. Eta hori da finean afixa, ez? Dugunak lagundu dit gero pertsonai bakoitza hori nortasuna ematea bakoitzari. Eta orduan badaude dantzari ezberdinak, herritarrak, gaiteroak, txistulariak, eta hori ziurrenik aritzeko beto azalduko dizue hori. Baina hori finean afixa da 75 urtetako adiskidantza bat.
Grafikoki, bisualera jo nuen, apustu bisual bat egin nuen, eta badira oso forma argiak eta kolore paleta mugatua, badaude zuriak, grisak, horiak, gorriak, dugunaren koloreak, eta atzealdean urdin elektriko bat, urdina festaren kolorea, gaua, ezlekua, magia, folklorea eta etorkizuna baita ere. Eta, aritzek esan duen moduan, aipatzekoa da, afixan dauden pertsonaia guzti horiek, salto egingo dutela afixetik eta dantza egingo dutela beste formatuetan. Ideia da, marrazki txiki horiek erabiliko direla, urtean zehar egingo diren beste ekintzetan. Eta besterik ez, eskerrik asko dugunari, benetan, eman didazuen aukerarengatik eta baita ere erakutsi duzuen nire lanarekiko errespetuarengatik. Eta zorionak. Mil esker Maite, guretako ez dut esan, baina aspalditik jarraitzen genuen Maiteren lana eta guretako ere oso berezi izan da, berarekin elkarlanean aritzea eta gero, elkarlan horren ondorio izan da, kartel zoragarri hori, ezakit, imaginatzen algenuen kartelik ederrena. Ez baitira urtero ospatzen 75 urte, Maitek zioen bezala, modu berezian irudikatu nahi izan dugu urte muga horren irudia zuzen, eta Maitek prestatu du sokadantza horren irudia, sokadantza alde batetik dantza komunitarioa baita, hor parte hartzen duten pertsona horien eta baita ikusten aritzen direnen kohesioa irudikatzen du nolabait eta iruditzen zaigu simbolikoki oso indartsua zela, zuzen ere irudikatzen ditugulako 75 urte hauek ere sokadantza arraldoi baten gizan, taldetik pasaden belaunaldi bakoitza, ondokoari eskutik esku eman baitio bere ezagutza eta jakintza eta bere baloreak eta barez. Orduan, Maitek modu oso egokian eta txukunean adierazi du hori afixean, eta aipatzen zituen pertsonai horien artean, badira batzuk, hor ikusten dira, gaur egungo dantzariak, baina baita beste garai batzuetakoak ere, udalaren korporazio jantziak, gero emakumezkoak prozesioan ateratzen ez zireneko pospolin jantziak, musikarienak, txistulari eta gaiteroak, eta baita, Maitek asmatu ditu edo bere imaginazioaren bitartez interpretatu ditu gure jantziak eta egin ditu pertsonai batzuk ez direnak guztiz gu esan dezagun eta horiek ere baliatu nahi izan ditugu pixka bat oroitzeko gurekin batera 75 urte hauetan plazak partekatu dituzten beste 11 dantza talde eta dantza lagunak horien bitartez idurikatuak egon daitezen edo hor presente. Inor ahaztu ez dezagun, jarri izan bagina hau eta bestea eta haura marrazten agian arrisko izan genezaken horbait azteko eta modu honetan badenak daude hor ordezkatuak. Eta gertzen da ere, argia dantzari taldearen murrizke ikusgarriko zaldiko bat, eta horren bitartez irudikatu nahi izan dugu edo gogoratu edo eskertu argiarekin elkarlanean azken hamarkada hauetan izan dugun hartu emana eta haiengandik zer ikasi dugun eta zenbat harreman eta aukera zabaldu zaizkikun haien bitartez eta hori ere afixean agertzen da. Eta, behin afixa aurkezteko esateko genuena finituta, pasako gara pixka bat Sansatu Hornino egunean eta urte muga berezi hau nola ospatu nahi izan dugun, zuei helaraztera. Hoi bezala, taldeak urtero parte hartzen du prozesioan, eta beti bezala prozesioan parte hartuko dugu, hor ez da inongo gauza berritzailerik izanen, eta prozesioaren ondotik, hoi bezala, trokeo dantzak emanen ditugu udal plazan. Hori izanen da, prozesioa abiatuko da 10:04, gero dantzak izanen dira 12:20 inguruan, eta horren ondotik igoko gara udaleko areto nagusira, udalak erabaki baitu, eta hemendik eskertu nahi diogu Iruñeko udalari,
hiriaren zigilua ematea guri, eta, ohoratuta eta pospozik gaude, ezagit, aitortza hori jasota, hor igoko gara, eta izanen da ekitaldi xume bat, eta horren ondotik, ordu bat aterdietan, gorpuztuko dugu hain zuzen ere, Maitek afixean marraztu duen sokadantza. Antolatu dugu sokadantza bat, dantza taldeko kide izandako, eta belaunaldi ezberdinetako dantzariak parte hartuko dutena. 150 inguru dantzarik parte hartuko dute, abiatuko gara Udal plazatik eta hortik Gazteluko plazaraino. Gazteluko plazan pasatuko gara Iruñeko Orfeoiaren egoitzaren petik, eta gero Gazteluko plazara sartuko gara. Zergatik Orfeoiaren egoitzaren petik, Iruñeko Orfeoia izan zen 1999 urtean Udalak taldea sortu eta dantza taldearen kargu egin zen erakundea, bai? Orfeoiak bazuen garai hartan dantza talde bat sortzeko asmoa antza, Iruñeko Udalak ere bai, eta bi erakundeen, gogoak bat egin zuten, Udalak sortu zuen dantza taldea, baina taldearen egunerokoa zaintzeko ardura Orfeoiari eman zion. Eta pixka bat, olako begikeinu bat egin nahi izan diogu Orfeoiari, eta beraz, Orfeoiko kideak izanen dira haien egoitzaren balkoian sokadantza ikusten, eta Orfeoiko ordezkaritza txiki bat ere izanen da gurekin batera dantzan, baita tartean Igor Ijurra Orfeoiko zuzendaria bera ere. Eta horrekin batera, Iruñeko dantza talde ezberdinetako ordezkaritza bat ere izanen da gurekin dantzan. Hor, Gazteluko plazan eginen dugu, agur moduko dantza bat, eta gero denek elkarrekin, fandango arinarin eta kalejiran bukatuko dugu soka dantza hori. Eta gero bezala, urtero, gure urte betetze egune izaten denez San Saturnino egunekoa, bazkaria eginen dugu, belaunaldi ezberdinetako, berrehundik ora dantzari eta musikari bilduko dituenak, eta horrekin emanen diogu amaiera, egun berezi horretako ospakizunei. Eta, behin antolaketa lan horietaz pixka bat deskantzatuta eta bestondoa pasako zaigunean, 2024ean zehar antolatuko ditugun ekitaldien prestaketan murgilduko gara. Jadanik lan batzuk aurreratuak ditugu, baina ez guztiz itxiak, beraz, momentuz alako zirriborro orokor bat emanen dizuegu, eta gero poliki-poliki datak heltzen doa zenean, zehaztuko ditugu ekitaldi horiek, eta gertatuko diren eta argitaratuko ditugun gauza ezberdinak, ez? Izanen dira ekitaldi xumeak, gure dantza taldearen giharraren araberakoak, baina espero dugu, xumeak izateaz aparte, bereziak ere izanen direla, eta batez ere kalekoak, gure dantza taldeak estena gainean dantzatu baldin badu ere, kalean dantzan egiteko sortua izan baitzen, eta horri ere garrantzi berezia edo hortan ere azpimarra egin nahi izan dugu. Bedaz, esan dezakegu, izanen direla argitalpenak, izanen direla erakusketak, jardunaldi eta dantza tailerrak, dantza eta musika emanaldiak, dantza zahar eta berriak, eta 2024ko irailerako jarria dugula urteurreneko zita bereziena, bertako eta kanpoko dantza taldeekin, haragizko eta harrikartoizko dantzariekin, erraldoi eta taraskekin. Talde hau sortu aurretik, Iruñan egiten ziren segizioetako dantza ohituren halako zaharberritze bat egiten saiatuko gara, eta momentuz hor arte misterioa horretan utziko dugu, eta esan bezala, datak hurbildu ahala, joanen gara horien berri ematen, eta bitartean, plazetan elkar ikusiko dugula dantzan, eta urte hurren hau elkarrekin ospatzen.